eta ez du tradiziorik. Invento modernoa da. Hori da, Ibon egiten duen analisi klasea, eta hori ez da zuzentasun hutsa. Baina, bueno, hortxe dago nunbait, ez da? Eta bere beste esamolde, 1000 esamolde izan litezke horrela. Orduan, horren arteko jolasa egiteko beti planteatzen dugu bi eredu. A esaldia eta B esaldia. Gauza beretsua esateko. Ezta? Orduan, A esaldia izango litzateke. Ez dugu PowerPointik, ahozko komunikazioa lantzen egialako, A esaldia izango litzateke. Edabideetan, eskolan, eta euskera batu omendan horretan paradigmatiko izan litekena, izango litzateke. Entrenatzailea, zirkunstantzi arpegirekin irten zen aldageletatik. Hori Usabiaga eta Euskitze ez beste edozeinek esan lezakeen esaldia da. Eta zetak zenbat eta Tolosar erarago ahoskatu, ordun da hobeto. Hori da A esaldia. Bueno, parkatu Tolosarrak. Ibarrako esango du. Bueno, egongo da Ibarrakon bat ere. Eta, entrenatzailea zirkunstantzia arpegirekin irten zen aldageletatik, A esaldi horren parean legoke B esaldia. Entrenadoria ala moduzko arpegisa surten zeban bestoriotik. A esaldia zuzena da, baina ez da jatorra. Eta B esaldia jatorra da, eta igual ez da zuzena, ez da zuzena, esan dezagun, ez da zuzena. Hau da, baina, ze gertatzen da, izango balitz, hombre, B esaldia da, zuzena eta jatorra orduan ez dago dudarik, baina askotan, gure egoera soziolinguistikoan, lehian daude. Zuzena dagoen lekuan ez dago jatortasunik, eta jatortasuna dagoen lekuan ez dago zuzentasunik. Eta orduan, aukera behar izaten da. Aukeratu behar izaten da, hau da, zeri emango digu lehentasuna gure politikatan. Politikatan esan edo, eskolan, edabidetan, eta euskera eredu bat edatu eta bultzatu liteken lekuan zeri emango digu lehentasuna. Eta, bueno, aurreratuko dizugu, gure analizian, zoritxarrez, kalitateaz aldez edo moldez arduratu garen edo diren kasu bakarretan, zuzentasunari eman zaiola zoritxarrez lehentasuna. Orduan, baten batek esaten badu lehenengo esaldia, zirkunstantzia arpegita guzti, orduan ez da problemaik. Bigarren esaten badu, euskaltzaindiak eta euskaltzaindia ez direnak eta hor hemenka dauden komisario linguistiko guztia protestak hasten dira. Egunkarietan eta toki guztietan. Orduan, esan barko litzaieke jende honi, aizue, lehenengo esaldiak zelofana euskerazkoa dauka, baina esaldi horren muina ez da euskera. Lehenengo esaldi hori bere zuzentasun erabateko horretan erdera hutsa da. Galdegaia, parentesi artean, galdegaia ez da Severo Altubek gunazkatzeko asmatu zuen gauza bat, bezik zabal interpretatu ezkeo eta malgu interpretatu ezkeo oso gauza baliagarria da gaur egungo diskursotan. Parentesi itxi. Hori da. Galdegaiak esaldi hortan da, badakigu denok nola atera dan, entrenatzailea atera dala aldageletik, eta jakin edu nola atera dan. Eta batean erderaz esaten digute hori, naiz eta betaurrekoak botatzerainoko zetak hauskatzen ditugun. Eta bestean berriz, egongo da zuzentasun falta bat, baina hori euskara jatorra da. Orduan, orain egiten ez dan bezala, uste dugu eraginkor diren lekuetan, leian edo talkan daudenean, beti jatortasunaren aldeko apostua egin barko litzatekela. Zuzentasun hutsaren aldeko apostua egiteak badakarrelako besteak beste albo kalte bat ere. Eta da, han hemenka herri guztietan, herri euskaldun guztietan dauden hiztun jator eta ezinago egokiak traumatzea eta konplejos betetzea. Hanik, arrasaten entzuna, hango
bueno, hola, entrenadoria lamozko arpegixeaz eta esango luketen jendeari entzuna, hori, igusarra, barkatu berriz, baina ni hori entzuna daukak arrasaten, euskeraz horre jikiek, horreik, tolosakuak eta edo gure amak entzuten duenean, Euskadi irratian, entzuten duenean prestiz kontua gertatu zanean, antxe Galizian daukagu gure kazetaria Irati Jimenez. Irati nahi dizunean, Irati Jimenez. Berak jarriko gaitu aurrekarietan. Berak jarriko gaitu aurrekarietan. Perfecto, eta gure amak esatu, bai dotore itzite dutela horiek. Bai, baina zer itzite dutore? Zeran, klaro, dotore, erdal dotore itziten dute. Eta galdetzen diozu amari, eta zu nola esango zen duke hori? Nik gaizki, nik esango nuke beak jarriko gaitu jakinean. Claro, jakinean gaizki dago, ez baita nahiko jasoa. Jasoa da, berak jarriko gaitu aurrekarietan. Bai dotore. Bueno, hori da, lehia hortan, susmoa daukagu, eta susmoa baino gehiago, zuzentasun hutsaren aldeko apustu egiten dela, edabidetan eta eskolan neurri handi batean. Eta konprenitzen dugu, erresa dela. Jatortasuna lehian daunean, besteak beste, iztun egoki horiek ez traumatu eta eiteko, batez ere, Gipuzkera edo batutik urrutiagoko euskalkietan mintzo direnak, hala ere ez da nahikoa. Osea, jatortasuna ere bere hortan agortzen da. Oda, zuzentasuna da, behin betirako finkatzen da arau mordo bat. Jatortasunak badu referentzia bat, tradizioa, sena, eta, beste gauza bada, ez da inestua, baina bere hortan agortzen da. Eta bere hortan agortzen den gauzak ez dauka motivaziorik inontzat. Eskolara etortzen geanean, hemen zuzentasunetik, eskola bat zuzentasunetik planteatzea ze izango litzateke. Gaur ikasi behar dugu atxedun hitzen zerrenda. Araua helburu bihurtuta. Hori da zuzentasunetik montatzea eskola. Badakit euskaltegietan aspaldi zaudetela fase hortatik oso gora. Beste kezka batzuetan zaudetela. Baina onartuko didazue eskola arautu normalean oraindik ere nagusiki hori egiten da. Gaur subjuntibo ikasiko dugu, bihar ikasiko du atxedun hitzak, eta gero ikasiko du hitz elkarketa. Helburu araua bihurtzea. Hori da zuzentasuna aplikatzea eskola jardunean. Hortik gora joaten bazea, gu zuzentasunetik paso egiten dugu, jatortasunean jarriko gara, esaidazue ze motivazio eukilezaken ikasle batek, berak euskeraz benetan, euskaraz jator nola esaten dan, hau da, hori geratzen da oraindik ere hizkuntzaren oso barruan. Tarduan gure ustez, bai edabidetan eta bai gainerakoetan, ez zuzen eta ez jator, ez zuzen bakarrik eta ez jator bakarrik, beharko genduke hirugarren koska baten kokatu gure alegin guztia. Alegin guztiak. Eta alegin guztiak. Eta horri deitu digu egokitasuna. Ez da hitz egokia da, baina egokitasuna deitu dugu. Orduan, zer da egokia? Egokia da euskera egokia deitzen diogu, bere xedea lortzeko egokidan euskerari. Eta orduan, klaro, hori da Fernandoren egia edo tautologia bat. Tautologia esan dut, batzutan. Alegia, hola izan beste erremedioik ez duna, baina behartzen gaitu galdera bat egitea gutxitan egiten dana. Eta da, euskera egokia balin bada bere xederako egokia dana, zein da xedea? Hori da galdera, egitez dana eskolan eta edabidetan askotan. Eta horri erantzuteko, gure hitza baino nahiago dugu, bazpadare, Koldo Mitxelena, zeina ez baita bakarrik edifizio bat, horren testigantza. Koldo Mitxelenak, besteak beste, hauxe zion. Hizkuntza bat, gurea nahi zinorena, ez da gizarteko mintzabide eta adirazpena besterik. Ona da, beraz, elkarrekin mintzatzeko eta elkarrekin gogoetak adirazteko delarik. Mintzatzeko eta adirazteko balio duelako. Horrexegatik, beragatik da ona aizkora zorrotza. Aizkora atxekin idatzeta. Ebakitzeko sortua delarik eta aizkorak amutsa berriz txarra. Konparazio garbi egiten du. Aizkora ona
da ebakitzen duna. Aizkora txarra da ebakitzeztuna. Beraz, aizkoraren ontasuna ez dago aizkoran bertan, kanpoan dago. Egin dezaken hortan. Eta garbi esaten du, hizkuntza, edozein hizkuntza, eta euskara barne, aizkora bezala da. Orduan, aizkora